bueno, eh, voy a intentar dar eh, una clase, eh, prácticamente una clase. vamos a hacerlo con libreoffice. Eh, va a ser en lengua navarra, como somos eh, bastantes los navarros que estamos aquí, los que no sepan lengua navarra. por favor, sacar eh, los móviles eh, y eh, simplemente con esto ya tenéis la traducción simultánea. vale. Eh, mil coins. Bitcoins, mil bitcoins, para el que le vea haciendo eso. Eh, estamos en una clase conectivista y constructivista. Eh. Vamos a con el F5, a empezar la... Si funciona, estamos en Windows. 5, no funciona el F5. Bueno, como os digo, eh, bajáis eh, Speaks Translate o eTranslate o cualquiera de los programas, las aplicaciones que tenéis en el móvil, ponéis el pinganillo y me seguís en castellano. Bueno, Telegram eh, plataforma multifuncional a lo que es una lorce hoy escuchan. saiatuko nahi zazaltzen eta aplikazioak orain bertan e, aipatu ditu denak, hor dituzue, palazio, twitter.com palazion, e, azkeneko biak, oie tira eta informazioa lortuko duzue. E, beno, alde batetik badaukagu posta elektronikoa, nahiko zarra dena bat, batzuentzat behintzat, e, denbora daramagu, esanez, egunen batean, mundu guztiak erabiliko zuela, IM edo bere alako mezularitza. Eh? Gaur egun, hainbeste arrakasta daukan mezularitza horrek lortuko zuela etorkizuna, komunikatzeko. Horregatik nire klaseak normalean doaz e, bideo honetatik, e, e, konstruktivistak eta konektivistak. Horregatik nahiago dut nik mezularitza aplikazio bat, Telegram bezalako aplikazio bat, eta ez posta elektronikoa, edo blogak, edo oiek ja nahiko zarrak dirata. Bueno, alde batean, e, alde batetik, e, badakigu, ba, garai batean, e, ba, irakasleek erabiltzen zutela pop iru, e, e, eta outlook edo horrelako e, sistema bat, hain zuzen, lokalean edukitzeko posta elektronikoa. Guk garai art, aie, aietan ja esaten genuen, kontxo ba, jo, eta imap e egonik, protokolo hori egonik, zertarako erabilia outlook. Jendea burutik dago gaur egun mundu guztiak erabiltzen du IMAP. E e, guri gustatzen zaigu etorkizuneko gauzak, hau da hemendik 10 urtera ze gertatuko den, hori jakitea zer den eta horregatik e k eta horrelako programak erabiltzen genituen garai batean, orain dela asko, baina gero, ba, jakina joan ginen web based email izeneko e, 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 form e formula horretara. 2000 amabi Anthony Bradleyk aditu honek ja esan zuen, ba, joe, ba, SMS sistemak eta bar, gero eta hobeak direla, eta posta elektronikoa, egunen batean, agian zaharturik, hori e, orain dela la urte. Eta PCU horretan hor badaukazue. Eta oraindik gaur egun, erabiltzen da hori eta berriki, e, lengogunean agertu zen hau, Slack, el WhatsApp para empresas que kire matar el e-mail. Slack da Telegram, Whatsapp edo horrelako e, sistema bat, ba, enpresen artekoa, zelan bait. Eta eh, Lake, ja, orain dela eh, lau urte, esaten zuen, ba, eh, abantaiak onakoak dira. Eh? Alde batetik, eh, e-maila eta beste aldean ipinidun gaur egun telegramek ematen dituen abantaiak eta konparatzeko posta elektronikoarekin, ez da? Hau da, o, Eh, hor eskarreko ez, ez, zerean, partean, hor daukazue, lehenbizikoa orokorra edo unibertsala edonok, eduki dezake posta kontu bat eta konfiguratu. Eta orain, Telegram erabiltzen dugu eta unibertsala da, multiplataforma konfiguratzeko askoz errezagoa ikaslentzat, edo norentzat, segundu batean, badukazuia Telegram. Bigarrena, abantaia posta elektronikoak daukana, mezu bat hain bat laguni, bidali aldiezu. Jakina, gaur egun guk barre egiten dugu, esaten dugu, ostrak, baina e, egia esan e, telegran erabilita, ditugu kanalak, automatak, supertaldeak, bos mila pertsona ere sartu ditugu mukak egiteko esate baterako, ez dauka zer ikusirik, posta elektronikoa geratu da, erabat zaharturik. Iru garrena, abantaia, mezuak batu aldituzu iraganeko datuen artxiboa edo noiz konsultatzeko. Jo, ikusten duzu telegran eta esaten duzu, jo, hor archibatu ez ezik, ezabatu ere ezabatu alduzu informazio guztia. Eta hori ere ikasleen eskubidea da, horregatik ezik da erabili plataforma bat, eskubide hori bermatzen ez duena, hori da askotan esaten duguna. Eta telegramek ematen du aukera hori. Telefonia mobileko zabalkuntzak badakigu IM, edo Instant Messaging, hau da, Uh, mezularitza instantaneoa modan ipini du. Bagenekien hori gertatuko zela eta dagoeneko bagaude. Eta esaten duzu, eh, ne, baina zenbat mezularitza aplikazio daude. Hor, ikusten ditugu, ba, milaka. Tok, Skype, Bestea, uh, Slack, Halo, uh, eta bar, Chatwork, GroupMe, uh, Whatsapp, uh, Hanouts, Grape, hamalau, eta esaten duzu, eta inbeste aplikazio erabil daitezke batera, zoro algaude, erabilita telegrameko uh, stiker bat. Ba bai, lasai, teknologiak aukera ematen digu, hain zen, dena konpontzeko. Zuk deskargatu alduzu, Franz, eta automatikoki guztietan egonik ere, informazioa eukiko duzu. Ados? hau nahiko berria da, eh? kudeatzea dagakoa, horregatik esaten dugu kudeatzea dagakoa, ez teknologia eta Google-ek azte honetan jabadakizue esan duela, ostra txarto egin dugu, halo atera behar dugu, aplikazio berria, Google-ek orain dikesta ukazue, ez eh, gaur bertan begiratu dut, eta ez dutea atera orain garatzaile entzat bakarrik baina hor daukazue, aukera hori Halo. Hor bideoak klik egingo duzu eta bideoak ikusiko dituzu, eh? Bueno, hau da historia, eh, imr historia eta urteen arabera zenolako aplikazioak izan ditugun. Ez nahi zartuko, guzietan, hor eh, WhatsApp eh, mila, milioi pertsonak erabiltzen dutena, baina kontuz, kontuz, eh, kopuruak kasu honetan, ez du bermatzen eh, privatutasuna kasu honetan, edo segurtasuna eh, eh, eskuntzan, unibertsitatean. Horregatik, seguritatea eta privatutasuna nik eh, kontutan hartu nituen nahi zuzen, eta hiru aukera bakarrik ikusi nituen. Eun milioi erabiltzaile baino gehiago dituen eh, Snapchat aukera bat, Telegram beste aukera bat, eta Zainal, hau ja, enkriptazio militarra erabiltzen duen bakarra eta estatu batuetan, segurazki, debekatu egingo dutena. Horregatik, Edward Snowden horrek esaten du hiru eh, hauek erabili behar ditugula. Eta ikaslekin ere bai, jakina. Orain dela gutxi, eh, Albani izeneko Telegrafa Albani edo Daily Star Albani izeneko zer horretan, eh, esan zuen Edward Snowdenek. Eta Errusian sortu zen, eh, Petrogradon, hain zuzen, eh, munduko programatzailerik onenetarikoak eta gainera uh, aberatsak. Ze hauek egin zuten UBK eta inbeste diru irabazi zuten, ze esan zuten, bueno, ba, UBK egin eta gero, ba, egin godugu munduko mezularitza uh, aplikaziorik onena. Eta hor daukasue, Pavel Durov, Pavel Durov eta Nikolai Durov, matematikaririk onena da momentu honetan uh, Errusian, Nikolai Durov. Eta horretzek egin zuen protokoloa, protokolo librea. Horretzegatik nire aukera izan zen, hain zuzen, erabiltzea Telegram. eun milioi e, erabiltzaile gaur egun, gaur egun politikari gehienek ja erabiltze dute Telegram, konturatu dira e, ezin dutela erabili WhatsApp edo horrelako aplikazio bat. E, eta aurten, nik e, esperientzia egin dut ikasleekin, e, ba, inkesta ere bai, eta nola WhatsApp erabiltzen zuten guziek, ba, aukera eman diet, asko e, mm, ez ekitelako e, zer zen e, Telegram, eta bueno, ba, ba, ikusteko diferentzia, WhatsApp eta Telegram. Abantaiak, nika amaika abantaia jarri ditut mm, hor, eta hor mm, daukazue zerean ikusteko. Asko dira, asko dira. E, guztiak ez dituta aipatuko, ez dauka denborarik, Eta nahiago dut e, lanak erakustea. Usuena ipatzen den abantaila honako hau da. E, Telegram multiplataforma da, erabatekoa eta sinkronizatuta eta gauza guzieko oso ondo e, funtzionatzen dute. Nire ikasleekin eta klasea ematen dugun bitartean, automatikoki haiek euki dezakete fableta, mobila edo ordenagailua, berdin da, gauza bera ikusten dute, eta gainera telefonoa eman gabe, telefonoa eman gabe, pribatu nik ikasleari ezin diot, eskatu telefono pribatua. Telegramen bidez, hori ja konponduta dago, Nikolai Durov abdiari esker. Eta zer egin dugun e, ikasturte honetan? Botak, automatak. Eta klasean, azkenean, lortu ditugu, segurazki, ez da ginek zenbat izan diren, berrogei automata. Bot, orain modan dagoena. Orain, whatsappekoak edo parkatu, facebookekoak, hasi dira kopiatzen e, mundu hori. Hau da, telegramek implementatzen duena, gero WhatsAppek kopiatzen du. E, hor dituzue, palazio.horregen, jarri ditut aplikazio guztiak ikaslek egindakoak, konstruktivismoa, konektivismoa, ikasleek egindako botak, eta estorbot mi horretan, denda horretan dituzue guztiak. Adibide batzuk, jabukatzeko, E, nik egindakoak eta ikasleek egindako batzuk. Nik gutxi gora bera, zazpi bot ditut gaur egun. Bueno, alde batetik, Euskal Herriko Unibertsitateari aurre egin nion, eta elukitzeko EHU, UPV, EH bot. Bi boto hauen bidez, ni enteratzen naiz, ze gertatzen den Euskal Herriko Unibertsitatean. Atera gabe, plataformatik. Beraz, infoiarioa da, eta automatikoki ematen dit informazioa. Hau eitzek dira atzoko eh, atzoko zerak. Beraz, bakarrik eh, deitu behar duzu EHU bot edo EHU bot euskeraz. Ados? Eta hauek dira pantaiakadak ipine ditudanak. Hau da, e, eh, lehenengo eta eta ni pentsatu nuen, ba, zelako e, eh, eta zera, da, zera, eh, errusiako enbasadak, e, e, errusiako enbasadaren eh, eh, egindako bota, Eta bota hau da e, RT Russia Today, Russia Today izeneko e, telebista. Eta hau da arrakastarik gehien eduki duena. hainbat jendek hartu du zertarako baha, e, informatzeko. Ikaslekin egindakoak ohi etzek ziren nireak orain ikaslekin egindakoak. Aman komunean lan e, guztien artean egindako lana Nafartel, Nafartel, esan genuen euskalteles, ez, eia kendu digute. Orduan, Nafartel iztegia. Zer den, ikasleek eta nik eta guziok egindako e, bota. Eta hor daukasue, iztegia. Kontzeptuak, asinaturan, oso importanteak direlako. Jakine, eta ia bukatzeko, ikasnabar bot, hau da, datorren astean Euskal Herriko Unibertsitatea antolatzen duen e, kongresu horretan, eskuntza kongresuan eukiko duguna, Yandex Translator, beste bat, e, itzulpenak egiteko automatikoki, frantsesetik inglesera edo gaztelaneatek frantsesera, Yandex Translator, oso ona. E, transfer bot, transfer bot da uh, Dropbox bezalako uh, automata edukitzeko file guztiak uh, ondo organizatuta edo antolatuta. Eh, hau da, nire ikasle batek presentatutako TFG edo gradua maierako lana. Eh? Atzo presentatu zuen, eh, eta bueno, nota majoa eman diote, eta oso lan izugarria egin du. Zer egin duen? Ba oso simplea. hai zuzen, datu basea, eta ikasle irakaslei buruzko gure fakultateko irakaslei buruzko informazio guztia hau bai publikoa izan behar dela eta bada horresegatik hartu di, hartu ditu datuak eta orduan hor daukazu e, Joseba Etxebarriaren e, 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 bilatzeko berehala tutoretza orduak telefonoa eta eta horrelako gauzak, eta bueno hori interesgarria izan daiteke Beste ikasle batek egin zuen Euskal Herriko jaiak, Beraz, e, eh, gazteentza oso interesgarria, hautatzen duzu abuztua eta automatikoki ateratzen zaizu e, eh, segundu batean, lipar batez, ze Telegram hogei aldiz azkarragoa da e, eh, WhatsApp baino, hori ere kontutan hartu. Eta bukatzeko niri gustatzen zaidan beste bot bat, pronunciation bot, hau da, automatikoki zuk eh, eh, idatzi eta ahots bihurtzen du, itzulpena izango baliz bezala, imaginatu, baina kasu honetan, e, ba, e, audioa eta bestea nahaztuta. Eta gero, e, nire asinaturan, 6 video bot, oso importantea, deskargatzeko bideoak, ikasleek bideoak egiten dizkiate eta nik edukin nahi ditut telefonoan, E, disko gorra handia daukatemen telefonoan, disko gorra edo e, SD txartela, jakina, e, e, baina, bueno, ba, interesgarria izan diteke. Hainbat eta hainbat aplikazio, automata eta mundu horretan bizi gara. Eta ikasleak dira intzuzen horren ba, sortzaileak, konstruktivismoa eta konektivismoa. Eskerrik asko.